baina ni baino beto herritarrok jakin zuten lantzen. Garai hartan, batzarran bidez, izugarrizko jakiminez, Arrasateko herriak autoantolatuz egin zuen txosten hau. Txosten honetan datorren guztia nire egiten. Izki, ungiz. Edabide nagusiak izkutatzen saiatu zionegia, hemen dago. Eta eskarrak berri du. Baina nire berzioa ondatuko dut. Ni garai hartan komando autonomo antikapitalistatako kidea nintzen. Garai hartan nire erakundeak Aretxaletako kuarteliko fatxada tirokatu zuen. Handi gutxira, udala plazan, kotxe barruan geundela, abisurik gabe eta enfrentamendurik gabe tirokatu dituzten. Esaten zuten enfrentamendu zala, baina nik bizkarra ditut tiroak. Zapa, kidea segun txofer. Eta Roberto, ordurako, etxera bidean zikoan. Armarik gabe. Tirokatu egin dituzten. Hori gutxi edala, polizia, paisano zantzini zegoen polizia bildu, eta ni ateran ninduen kotxetik lurrera. Larriki zabitua. Ordurako, Jose Mari hilda zegoen, Roberto nik ez nuen ikusten, eta, gehiago ez beti ere, momentu hortan. Baina, han geundela, beste polizia patrulla bat etorri zan, da behan arten naztu ziren. Eta berriro tirokatu gintuzten. Eta emilik zuten. Gu atxilotuak egon ondoren. Gure ondorengo ekintza armatu eragizaile bat izan zen. Egoera hori aprobetxatuz, niri ez egin nuen. Larri negoen, baina niri ez egin lortu nuen. Eta zorionez lagunara egin txintzen. Zan behar dut, izki hondiz, izugarrizko asistentzia eta laguntza maziotela. Aitortu nahi bai mitera dut eta bai kristirari, aitortu barreko guztira. Nire hori ikusinik, ambulatoria eman ninduten, eta handarik atxilotu ninduten. Jartatutakoaren egoeraren deskribapen hotza, hori da. Enfrentamendu hori gabe, tirokatu dituzten bi aldiz. Eta probak hor daude. Baina, gertatutako gauza gain, beste aipamen batzu ditzenik egiteko nahiago badu. Gu garai hartan, trantzizio politiko militantea ginen. Egoera berezi batetako militantea ginen. Zapa, eta ni, ilegala ginen. Zapa, bilebete lehenago, polizian eskutik atxiloketa batetan esposata guzti irezein da, hain zuzen ere amnistiaren aurreko gaiaz kargo hartzen ari zitzaiela, irezeita lortua zegoen, eta ni neu metaleko konbenioan kontestoan adegin lerreloa jartzeatik itxetik irezein duen, ilegala ginen. Eta gurekin ziren Roberto eta horrendio Sazianoan Eugenio. Bazien gure artean, lagunkide gehiago, pagatu denak anirta eta beste batzuk. Baina, gogoratu nahi dut, bai legalazilako eta bai politako bat gaur eta orain sazia horreintzen ari dalako. Berra egitu ondoren. Historia hori aipatzen dut, hori, bizi dugun egora honetan, aipatzeko, gordi, gure sufrimentoa, sufritu dugula eta arrazi dugula. Baina sufrimentu hori ez dara gurekin hasi eta ez dara gurekin bukatu. Bukatzeko edo, nik aipatu den pixka bigarren tiroketa horren bueltan, nahasketa horretan, ihes egitea lortu duela, poliziaren kontroletik eskapatzea lortu duela, baina, logikoa da moduan, instintibo behin nuen hori, ateazitzea dago eta bar. Baina, aipatu nahi dut elementu, nire ustez, gatazka honetan, urte luze hauetan, ezinbestekoa dana. Ni bi urte lehenago, alderdi txiki bateko, laiako militante soil bat izateatik, eta berri eguneko panfletoak banatzeatik, tortura zaten duen.
Eta ez nuen barriro ezkontu nahi. Bueno, pixka relatu hori, anerik uste egin zait, eta barkatu behar zuen.